Kaixo maiteak, prestaltzabete erronka berri bat ikusteko? Gaur eguzki sistemarekin jolasean arituko gara. Zer moduz moldatuko dira gure lehiakideak? Ikus dezagun, erronka non? Izaskunan! Prest ditugu gure gaurko lehiakideak eta oso indartsu datoz, nire eskuine galean talde naranjako kidea! Ze moduz, Magi? Ondo. Pixka bat urduria kaso? Bai. Bai, bueno, ziur nago primeran arituko zaretela. Eta nire eskerra galan ditu talde urdineko kideak! Maram, zer modu zuek? Ondo. Zuek ere pixka bat urduri? Bai. Bai, pixka bat urduri gaude, baina lasai. Entzuna diba gaurko erronka. Beira, zuen parean, kutsak izango dituzue. Kutsa horietan pilota pila badaude. Pilota horien artean eguzki sistema osatzen duten 8 planetak aurkitu behar dituzue. Beraz, begiak estalita joan beharko zarete kutsetara, bertan pilota bat hartu eta planeta bat baldin bada, ona itzuli eta dagokion lekuan jarri beharko duzue. Ados, ulertuta, Maram? Bai. Ulertuta, Magi? Bai. Osondo, minutu bakar bat izango duzue erronka egiteko eta planeta gehien ondo izendatzen duen taldeak irabaziko du. Prest gure lehiakideak, bai? Bai. Ba, adi, 3, 2, 1, denbora! Hori da! Ea ba! Maram, ze planeta hartu duzu? Júpiter. Júpiter hartu du Maramek, ea ba, kokatu, nondoa Júpiter. Lurra izan da oso erreza kokatzeko. Osondo! Norak badu planeta bat, ze planeta da? Saturno. Saturno hartu du nahiak, osondo! Nik ondo pasatu dut. Ze planeta da? Urano da, eta Urano non kokatuko duzue? Neptuno eta Uranorekin pizka bat nahaztu naiz. Ze planeta da, Daniel? Júpiter. 30 segundu gelditzen dira, adi! Ea ba, Urdax? Bada planeta bat, oso ondo. Asier, ze modu zabiltzate? Ondo. Saia da erronka? Ez. Ez, ea ba, oso ondo. Haupa zuek! Haupa jora! Planeta kokatzea pizka zaila izan da. Ze planeta da? Urano! 3, 2, 1, denbora! Amaitu dugu erronka eta ditzuen lehenik eta behin zorionak planetak guztia jarri dituzuelako. Txalo bat zuentzat, mesedez! Txalo bat! Oso ondo! Ea bat, talde naranjako emaitzekin hasiko gara. Hauek izan dira zuen emaitzak eta esan beharra dizuet 8 planetetatik 4 jarri dituzuela ondo eta 4 gaizki. Ondo, erdia egin duzue. Txalo bat zuentzat, bai hoxe. Ea, planetak izendatu aurretik talde urdineko emaitzak ikusiko ditugu. Zuen kasuan 8 planeta jarri dituzue eta aizue. Talde naranjaren berdin, zuek ere 4 jarri dituzue ondo eta 4 gaizki. Izan ere, egin dezagun errepasoa. Lehenengo postuan Merkurio dugu, bigarrenean Artizarra, 3. gurea da Lurra, 4. Marte, 5. postuan Júpiter, 6. Saturno, 7. postuan Urano eta 8. Neptuno. Beraz, aizue, 4 ondo eta 4 ondo, berdinketa, txalo bat zuentzat! Oso ondo, primeran, aizue eta oso ondo aritu zaretenez, badut oparitxo bat zuentzat. Jakin nahi duzue zer den? Bai! Ba zuentzako! Makusi Play jolasa! Lagunak Play jolasteko, hori da! Maram zuri mango dizut, baina guztiontzat. Ados, eta gainera gogoratuko dugu bete esaten duguna, ez da? Magi? Bai, ez da? Bai. Parte hartzea da! Garrantzitsuena! Urrengo arteago!